irtenbide bat eman behar diotela. Eta horretan handi dute gainera bakegileek, eta oker ez naiz, honezkero, Anaiz Funosaz, Paristik zuzenean, telefonoz bestaldean dugu, Gabon Anaiz? Gabon. Bai, Gabon. Orain minutu gutxi, Emili Martenekin hitz egin berri dugu, Macronen inguruko parlamentariekin egoteko aukera ere izan dute, espetxe martxako ordezkariek, abenduaren 9-aren atarian ez gara, baina gertu gara honezkero, Anaiz, Parisen bertan zara, zer nolako giro antzematen da bertan? Giro ona, esango nuke, aski pozik gira manifaintzitik jadanik ukan ditugun emaitzen gatik, lortu den sustengu zerrenda gatik, Pariseko kontseiluak hartutako erabakia gatik, giro politan emango dugu mobilizazio hori abenduaren 9-an eta uste dut jakin dugula berriz ere segitzen lantzen indar harreman zabalagoa frantses gobernua bake prozesu horretan sagarazteko. Izan ere, Anaiz, Hego Euskal Herrian ere, hainbat aurkezpenetan parte hartu duzu, Parisko mobilizazioari dei eginaz, eta hainbatek ere galdetuko zizun, aurrez ere atarian aipatzen zenuen, sukaldeko elkarrezketei buruzko azalpenik emateko aukerarik etzen nuela, hori hala izan da ere, Parisko Herriko Etxearen adierazpena aipatu duzu besteak beste, antzematen da, horre gerturatze bat egondu dela, behintzat estatu frantziarrak, gobernua behintzat, jarrera irekia baduela, egin batean, Euskal Presoen gaiari irtenbide emateko, abenduaren 9-an zer nolako babesa eman bartzaio, aurrera daramazuen ekinbideari. Lehenik, nik uste dut ala ere importanta dela azpimarratzea iritsi girela gaur egungo baldintzetara lortu delako Ipar Euskal Herrian modu irekian eta gehiengo batekin bide egiten eta postuak markatzen. Uste dut azken urte hauetan denek jakin dugula bestea jango nuke onartzen, ezagutzen eta denek ere onartu dugu bake prozesu hori aintzina joateko eta gobernu horiek bake prozesuan sartzeko jango nuke pertaineko kapitalizazioak alde batera utzi behar zirela eta benetan perspektiba luze batean jarri behar ginela eta bakoitzaren kapitalizazioak alde batera ustea eta etzen egongo apirelaren 8 giro hori ez bazen sortu Ipar Euskal Herrian eta gure arteko konfiantza hori ez baginu eraiki. Orduan gaur perspektiba berriak ditugu, hori esker, den jango nuke hainiztasun hori esker, adostasun hori esker eta argi dugulakotz denek armakabetzea eman ondoren orain estaduei doakiela erakustea, hoien borondate ona, eta erakustea bake prozesu horretan aintzinatu nahi dutela. Orduan, nik uste dut horrek duela ekartzen gaur egungo panorama, deus ez da irabazia, argi dugu ere lortuko den guzia izango dela indar harremanaren jango nuke indartzearen ondorioz, eta horregatik gaiten dugu inoiz baino gehiago importantea dela Parisen modu hainitzean eta masiboki mobilizatu gaitezen, gobernuak ikustezan, zer den gai horrekiko den atxikimendua eta borondatea. Nik hori jango nuke abenduaren 9ko manifari begira. Anaiz, zuk esandako hitzei helduaz, Ipar Euskal Herriko jendarteak babestutako prozesua izan da, hasiera-hasieratik, prozesu zati hau behintzat, argamagabetze hori gauzatu bazen, horri esker izan zelako, eta gaur egungo testu inguru honetara horren baitan iritsi ingarelako. Akaso, batez ere Hego Euskal Herrian askok pentsatuko ote zuten, bake prozesua etzela posible, eta hori lortzeko urrutiko garaietara behiratzen hasi beharko zela, tira, Ipar Euskal Herrian egindako ahalegin horrek eraman gaitu eszenatoki berri horretara. Zer nolako deia luzatuko zenioke abenduaren 9-ari begira Euskal Gizarteari oro har? Azken aste luz hauetan gaiten dugun mezoa, hau da inoiz baino gehiago sinetsi behar da
gure baitan dela lehen erabakia eta lehen pausoa, eta uste dut importanta dela azpimarratzea azken urteetan egin dugun bidean adierazi diegula, izan estatuei, izan nazioarteari, bai, jendarte zibil bat aktibo denean, eta aktibo baino gehiago aktore denean bake prozesu batean, izan daiteke palanka gauzak mugiarazteko, eta gure sinesmena da, eta gero hori da ondokoa, sinestea posible dela. Sinestea naiz eta ez garen bake prozesu normal batean, hau da nun baden elkarrizketa bat, talde armatu bat eta estatuen artean, naiz eta hori ez egon, posible dela baldintzak sortzea iristeko helmugara, eta gu gure sentsazioa da, bai eraikitzen ari giren ere bide hortan, beste manera batean ari girela ere pentsatzen bake prozesu bat, gure sinesmena da azkenean lugalde batean adostasun zabalak eraikiz geroz, instituzioak adostasun hortan jarriz geroz, posible dela, aintzinatzea. Eta horrek ekarri behar duela jendea motibatzea abenduaren 9ko manifan egoten, jango nuke urtarrileko manifan ere egoten, guretzat importantea da Parise ez da helmuga, Pariseko manifa etapa bat da, eta importanta da Pariseren biharamunean segidezagun lan hori, eta adierazi dezagun hainiztasun hori eta gogo hori, presoen gaiari heltzeko gogo hori Bilboko manifestaldian. Anaiz Funosas, Paristik zuzenean eskerrik asko Hamaika Telebistan izateagatik gaur gauen. Bai, mil esker zuei. 9 arte. Anaiz Funosas, entzun duzuen moduan, Paristik